Zuk esan duzu goratzen zarela milizianoekaz... Hombre, gure bidetik eta pasatzen ziren da, bueno, kamioetan joten ziren da, urten da, jotzen. Posi. Ze gainera zuen etzion duen egon zan zego zer, ez da? Gero, gure etzion duen ipina bizen proiektilek. Are bi joten ziren. Kainoiek. Ez, bueno, proiektilek ziren, ez da izena, zin kamioinak izango ziren, horako tamainoko ziren. Da, arek, beti bizek egoten ziren, denpora bostu ziren, egon ziren bizek. Bizen? Bi soldau, pasan estorienu eta bestien Navarra. Darek, zelan da, kanpoin bizita bilo, da nirekiek, beko portalan, ataten dut ziren zelan da, galtzuel hori idie, da hori epintzen dut ziren, da nitxemen, anesan pasaten ez ebez. Eta, zen kontatzea ban Nafar horrek? Naparrak esatea ban, arek esatea ban, ni, zelan da, Navarrak esatea ban, que sus padres que eran republicanos, pentsatzen esatea bala da, zila, gogarazten hasi. Are beti bajatzen zan Durangora, paspela que te ekartela zan. Da, asturiano que esaten duzun, guarda un poco el dinero para los padres y eso. No, yo sé que a mis padres ya les han cepillado, bien cepillados además. Are beti esatea ban hori. Ninaz gogoratzen ez nungu esan Naparra, baina nungu esan, ez dira idea. Hora nargaltzu bat dugu esan,